Kaixo denoi, kaixo eta ongitorri azokan gaur saiora aurtengoz behintzat azkena izango den programara izan ere gaur izan du Durangoko azokaren 54. edizioak 4. eta azken eguna. Azkena akaso bai, baina ez tristea zenolako giroa jarri duen Korrontzi taldeak hautsi volumena saioaren grabazioan. Oraintxe ikusi duzue, giro hori oraintxe ikusi duzue, grabazioaren pasarte hori saio osoa ikusteko baina gure programaren bukaerara itxaron beharko duzue. Horra heltzeko baina bide luzea dugu aurretik eta bide hori 2019ko Euskadi Literatur Sarien irabazleen konpainian hasiko dugu. Atzo denak batu ziren eta areto nagusian izan zen ekitaldian. Nagusiak 0 bat bi 0 Netzako handia izan da, batetik egolatriarentzako ongi sari bat jasotzea, baina bestetik Agostixao bezalako aktivista bati pasatzea hitza eta lehen lerrora pasaraztea. Agostixao xuberotarra zen, baina askotan sinatzen zuen Xao Nafarroakoa edo bizkaitarraren rola ere hartzen zuen, eta orduan justizia poetikoa errandu zeren ibili ginelarik proiektu aurrera atera nahian, erakunde ezberdinetan, herri zatikatu honetan, eta batean arrotza nintzela. Nintzela 3 probintzietan bizi, orduan ezin diru laguntzarik jaso. Egun batean, saririk lortuzkero, nik ez dut dudarik sari hori partekatu behar dela. Album komiki bat da, simbiosi bat. Ez da album ilustratu bat, non tekstua baden, eta ondoko horrean marrazki bat. Eta marrazkire gabe irakurtzen alden. Ez, komiki bat da, komiki batean marrazkilaria da, zuzendaria, kastina egiten duena, argiztapena, dena, eta nina ez gidoilari hutsa. Horren, saritzen baldin bada albuma, nik uste saria partekatu behar dela. Eta hori da, eta bere momentuan idatzi nuen eskutiz bat prentsan, gomendio bat. Formula dezagun hobeki sariketa hori. Poltsikotan, espresarik izan, hartu lasaiman, probatuko duzu edo zen momentutan. Garralan guk bizitu duguna da, ez? Ikusten da, ibar guztian, inguru guztian, gerra ondorengoa eskilatze izan zen, ze funtsean oroitu behar dugu, ibarraietan gerrarik etzela izan. Etzen izan armatirupun, burrukak, Bizkaian edo Gipuzkoan bezala, ez? Hori hasteko, eta hala ere, hizkuntzaren transmisioa guztiz eten egin zen, eta halako beldur batekin ezabatu zela memoriatik, baita etxetan euskaldunak genituela. Eta gu 15, 16, 20 urtetan, inguru hortan, frankismoren azken urtetan, kontzientzia harturik hasi ginen galderak egiten, ez da begiratzen zer gertatu da hemen. Gure gurasoen belanaldiak etzekien euskaraz, baina bai aitatxe matxina, aitona monena, ez? Eta etxetik kanpo ikasi nuen gure amatxik bazekela euskaraz. Harrigarria zen. Orduan, eten hori kudeatzeko zaila izan zitzegon, zen Garralan prezizki gazteak zaletu eta kontzientziatu ginen, hasi ginen euskara ikasten, hasi ginen gauzak egiten, eta pozi ginen deskuritzerakoan belanaldi nagusiena herrian, oraino ere euskalduna zela. Eta saritutako beste proiektu batekin egingo dugu aurrera. Ostiralean jakin genuen, 2. sormen beka, aurten banatu den sormen beka, Iratxe Agilera musikariarentzat izan dela. Eta ostiralean aurkeztu zen baitere, iazko sormen bekarei esker garatu ahal izan den proiektua Atopia RPG. Liburu bat da, rol joko bat da, eta horretan jolasean ibili dira, Atopiarekin jolasean ibili dira kabian. Urtea izan da oso intentsoa, baina oso ona disfrutatu dugu asko, eta gu ere gaude oraindik sinestu ezinik liburua existitzen dela, salgai dagoela, jendea erosten ari dela. Gustatzen zaigu esatea eta eskeala da liburu bat dela, baina da batez ere jostailu kutxa bat. Jostailu kutxa bat 2 kilo pisatzen dituena, eta orduan bertan aurkituko dituzu tresna pila bat, aitzakia pila bat, txiste ero, umore, ez dakit, berezi eta erreferentzia pila bat,
lagunekin, lagun artean historio diferenteak, historioak kolaboratiboki bizitzeko, asmatzeko eta ospatzeko gaur egin dugun bezala. Orduan, guretzako oso gauz handia da ikustea funtzionatzen duela, ezta? Eta historio bikainak sortzen direla, mahai baten bueltan, ahotsarekin bakarrik, dado batzuen aitzakian, ezta? Eta, gorko partidek esan gozada bat izan da 7 frekuentzia liburuan datozen eszenariotatik edo abiapuntutatik bat, eta, jokalariak bikainak izan dira. Orduan, maister lana niretzako izan da oso erreza. Oso divertigarria, oso erua, eta, ez genekin oso ondo zertan nahi ginen, baina atera da, eta ondo pasa dugu. Nik aukeratu dut izatia fakzioak daude, eta nire fakzioa zen lurlaua. Orduan, hau sinisten dute lurralaua dela, konspirazioetan sinisten dute, ez dira filatzen ezertaz, eta dauzkate arketipuak fakzio bakoitzan barruan, eta nik aukeratu dut survivalista. Orduan, bizi nintzen lurrazpiko bunker estiloko batian, ez da? Eta hortik jundan ere pertsonaia eraikitzen. Giletan zo eginez, gizonik den zageri. Izugarria, oso gomendagarria, oso ondo pasa dut, oso divertigarria izan da, eta gaina uste dut, ez dara bakarri divertigarria, balio duela zerbait, esploratzeko beste eratako pentsamenduak, egoerak, bizipenak, eta benetan oso interesgarria. Uste dut gomendagarria dela edo zeinentzat, rolean ibili den eta ez dena. Azkenean antzerki baten parte, antzerki eta joko arteko nasketa bada, baina gainera zuri ere baliogarria zaizuna, gauza pentsatzeko, beste baten azalean jartzeko eta izugarria. Gara, dakigula, euskara sortu eta argitaratu den lehena, baina badaude ziur gaude jendeak etxean lagunekin euskaraz gauzak egin dituela eta badago aintzinako eskola itzulpena. Niretzako gaur adibidez rolean sekularitu gabeko 2 lagun gutxienez egon dira eta denek esan dute errepikatu nahi dutela. Orduan, gure asmoa da adikzio sano hau sortzea eta jendeak probatzen ematea errepikatu dezan. Goazen orain landako guneko postuetara gaur ere ez direlako faltan izan bertan euren azken lanak sinatzen ibili diren idazleak. Ibilbide baten isla ere bada, itxaso oso presente dago, gai sozialak, heriotza, esango nuke, neurri handi batean betiko gaia direla gai unibertsalak, baina gaien tratamenduan ikusten argia dela, argia eta zuzena, eta behar bada gako hori da, gauza sakonetaz hitz egiten saiatu modu eta modurik eta argienean. Nik uste poesia musika balitz bezala irakurri behar da, behar bada ez dugu lertuko, abesti askorekin gertatzen egun bezala ez dugu lertuko euneko unean hor dagoena, baina seguro nago esaldi batek, hitz elkarketa batek txispa bereziren bat piztuko dula. Eta nik gomendatuko nioke irakurleari poesiera hurbiltzeko batez ere pentsatuz musikaren antzeko zerbait irakurtzera doala. Eta horrekin gozatzeko eta espadu harrapatzen edo espada sartzen edo ez barneratzen poema horietan, beste poema batekin proba egiteko. Ikusten dugu bertan beste hainbat etxetako bat, eta bertan Aitona eta Biloba baten arteko harremana eta eguneroko konbibentzia ikusiko dugu. Itxuraz oso izaera ezberdinekoak diranak, baina egero ikusko dugu konbiztea handi bat dutela eta badutela elkarren artean asko partekatzeko eta modu moretsu batean oso ondo ulertzen dutela elkar bere gauza onda txarrekin. Testua da oso simplea eta oso txikia da dan liburuaren parte serioa, eta gero marrazkia testuarekin dauka kontraesan bat bezala eta hor sortzen da humorea edo txistea edo gajak. Eta marrazkia da irakurtzeko, da ditu detaile asko eta narratiban dauka pisu handia.
bikoteka ikastaroan ezagutu genuen elkar, album ilustratuak sortzea bultzatzeko ikastaroa da. Lehenago ez genuen elkarren berri, eta hor sortu zen proiektua, eta saritu ere izan da, orduan gutzako guztia izan da oso prozesu polita eta sorpresa handia. Bai. Eta izan da, Aitona eta Ilobaren arteko harremana bezala, ez ginen ezagutzen, bata bestearen alde honak hartu, eta hortikan sortu zen hau, bion artean egindakoa, eta pozik gaude, bai. Bai, Trikoa esnatu da liburuan, euskalgintza eta feminismoa lotzen saiatu gara, berez lotuta daude, eta euskera eta generoa edo emakumea esango genuke. Eta lotuta daude geruza eta alde askotatik, alde batetik antropologia linguistikoak dagoeneko demostratua du mundu guztian, hizkuntzak eta generoak, hizkuntzen erabilerak, hizkuntzen sinesgarritasunak, autoritateak lotura duela generoarekin. Eta Euskal Herrian ere bai. Areago, gure kasu partikularrean hizkuntza minorizatu bat dagoenean. Orduan hor, guztiak harremanetan dagoen kontu bada, ezta? Mugimendu edo borroka sozial bezala ere, naiz eta urte askoan apartean joan diren, askotan oso antzeko presupuestoekin edo diskursoaren tasunak oso antzekoak izan dira, eta beraz oso borroka bateratuak izateko baldintzetan daude, ezta? Halako proposamenak egiterakoan, saiakera idazterakoan, edo nolabait diskurtso bastaketa razional eta ideologikoak egiterakoan, oso jaramon gutxi egiten zaio askotan bizipenari, ez? Norberaren gorputzetik pasatzen den horri, ezta? Eta teoria feministak zerbait erakutsi badigu, hori ere oso garrantzitsua dela, jakintzaren, ezagutzaren eta epistemologiaren parte dela, eta horri ere arreta jartzen izan da, ezta? Beste iturri nolabait ortodoxoetatik ere edaten dugu, ezta? Ez dakit, akademiak eskaintzen digun jakintzatik, ikerketetatik eta abar, baina bizipenetik ere badago eta gainera bizipenetara ere bideratu nahi dugun gogoeta bat da, ezta? Ahotsenean, literaturak eta musikak biek dute lekua beti ere protagonismoa, sortzaiek eurek dutelarik. Eta segidan, ahotsenako arduradunen hitzak entzungo ditugu Lutxo Egiaren eta Unai Pelaioren hitzak. Goatzen zara, oain dela 12 urte hasi ginenean, dana super prekario, lehendabiziko urtean, nik goatzet, irakurri genuen manifestu bat, akustiko txiki batzuk egin genituen eta liburu batzuk aurkeztu genituen, eta gero hasi ginen, bigarren urtean karpak, karpa berean kontzertuak eta aurkezpenak, diskoa zuzeneko baten bidez aurkezteko ez da eskaera, hain izan zane handia, hain egon ginen desbordatuta, ezan genuen, mega. Gaina, izen eman daia, ezan genuen, mega, izen ematea bertan bera, eta bilatuko dugu dirua bigarren eskenatoki bat jartzeko, ez da? Goazen naiz, lehenengo aldia etorri nintzala ahotseneara jotzea, izan zen 2015 urtean diskoa orkestera etorri ginela, izan zen igande batez. Goazen naiz, kontzertu eman genuela, eta horren ostean saldu genituela orain arte saldu genituenak, baina gehiago, ez? Eta hor ikusten da, zenbaterainoko garrantzia duen ahotseneako karpak, gaur egun. Mediatikoki hain horren beste oihartzun ez dugun talde hontzako. Eta talde askorentzat da leiho bat. Hori da, eta ahotseneak egin duen hori dela kultura azoka batean, sortzailea eta sormena lehen plano batean jartzeana, nik uste zerbait oso fundamentala bilakatuela eta gaur egun ez dela kontemplatzen ahotseneari gabeko azokari. Uste bidea dela azkenean sortzaileei entzutea eta sortzaileen eskariaren arabera eta diseinatzen azkenean guneekin batera etorkizuneko azoka.
Azokaren azken eguna balorazioak egiteko eguna ere, bada nola ikusi dute aurtengo azoka antolatzaileek, zenbat jende bilida, noiz gehien, eta kopuru ezaratago, zelako irakurketa egiten dute. Bueno, horretaz guztiaz hitz egingo dugu segidan, eta baita, gaur goizean Siadeko ikerketa taldeak egin duen aurkezpena, ere izan ere, Siadeko ikerketa taldeak azokaren eragin ekonomikoari buruzko azterketaren emaitzak aurkeztu ditu, eta datu esanguratsuak eman ditu gainera, ikerketa horrek. Azokaren eragin ekonomikoa esaterako, ia 6 milioi eurokoa da. Horretaz guztiaz berba egiteko, gurekin dugu Gerediaga Kultur Elkarteko kudeatzailea den Arantza Atutxa. Arantza, Gabon eta ongi etorri. Gabon, eskerrik asko. Lehenengo eta behin, ze modu zaude, nola doaz neke kontuak laugarren eta azken egun honetan? Uste dut aurpegian ikusten jatala, ez da, nekatuta, egun, bueno, intentzuak dira, zeregin asko, jente askorekin egoteko gogoa, zuekin ere egoteko tartea egin, baina ondo, sentsazio onak ditugu aurtengoan. Bai, irribarre batekin ikusten zaitugu, izan be, bueno, urtero moduan gaur goizean egin duzu, azokaren azken egunaren goizean egin duzu, balorazioa bueno, aurkezteko prentsaurrekoa, eta esan duzu balorazio oso ona egiten duzuela, eta hitzak ere erabili dituzue, azoka emankorra, orekatua, jendetsua, baikorra, eta anitza izan dela esan duzue. Ez dira nola nahiko hitzak, Arantza? Ez dira. Egia esan, azokak beti du jentearen halako babes berezi bat, eta hori benetan eskertzekoa da. Bai, egun denporak ere lagun eduki dugu, segun okaz, eta eguzkia izan dugunez, jende animatu da, azokara etortzen, eta ez bakarrik barruan kaleak ere bete-beteta egon dira. Eta alde horretatik ondo, eta erakusleioetan eta erakusmaietan egon direnak sentsazio onak ere izan dituzte, beraz, guretzako helburua beteta. Gaur arratsaldeko datuen faltan, 110.000 bisitari inguru ibili dira, lau egun hauetan hemen Durangoko azokan. Egun bat gutxiago izan du horten, azokak Arantza ez dakit horrek, ze puntura arte eragin duen bisitari kopuruan, ze puntura arte eragin duen salerosketetan? Antzera izan da, antzeko egunak izan dira, egia esan, gu ere harritu egin gaitu, egun gutxiago izanik, espero genuen jente kopuruz ere gutxiago izatea, baina ez da horrela izan, eta 110.000 lagun elkartu dira azoka egun hauetan, pasadan urtean bezain besteia. Orduan, emaitzak guretzat aldekoak. Eta salerosketetan ezin dut zutaturik eman, oraindik ez baita bukatu, eta etxera heltzerakoan egin beharko dituzte kontuak, baina azaldu ditugutenez, sentsazio onak dituztela, ondo saldu dela, eta jendea gogotzu etorri dela erosketetara. Egon den jendearen seinale da esaterako Arantza, aurten poltsak atera dituzuela, Durangoko azokaren poltsak atera dituzuela, eta guztiak agortu direla, eta ez dira gutxi izan, Bai, ez dira gutxi izan, 3.000 genituen da boltza, da markarekin, eta gero gaurko aurtengo kartelaren irudiarekin beste 2.000 boltza, beraz, eta danak agortu zaizkigu, beraz, bai, sentsazio ona. 110.000 bisitari horiek, nolabait ere landako gunera, hemen gu gauden egune honetara mugatzen dira, baina beti esaten duguna, azokak hainbat eta hainbat gune ditu, ze irakurketa egiten duzu beste guneek eman dutenaz? Beste guneetan ere oso pozik daude, egon den jendearekin, parte hartzearekin, ez bakarrik jendearekin, ze batzuetan balako mailunguruak eta izaten dira, eta jendeak parte hartu ere egin du, eta alde horretatik ere pozik, ikasle goiza ere bete-bete eduki gendun, eta autobusen erabilpena ere bat-batekoa izan da, 5.000 lagunek erabili dute doan jartzen dugun autobus hori, eta sentsazioak ere errepikatzen dut onak, bai irudienean, bai kabian, hainbat eta hainbat solasaldi eta ekimen beteta egon dira, foroz beteta. Ekosistema hitz erabili duzue egunotan aurtengo azokaren inguruan hitz egiteko, eta horrekin ere pozik azaldu zarete, ekosistema bizia egon dela, esan duzue. Bai, gutako bakoitzak elikatzen baitu bestea, eta hori guretzako garrantzitsua zen horrela adieraztea. Gunek elikatzen dute landako dagoen salerosketa ere bai, hemen egoteak ahalbidetzen du guneetan dauden ekimenak ikusi daitezan, jendeak ona etortzeak erosketak egitera ahalbidetzen du sortzaileak hurrengo baten ere beste lan bat aurkeztera etortzeak,
beraz, alkartuta gaude eta osorik egiten dugu azoka, ez da. Eta uste dut mesua heldu dela, edo behintzat ulertu dela. Bai, denok parte sentiarazte hori, ez da nola baita esateko. Arantza, guazen Siadeko ikerketa taldeak egindako ikerketa horretara, azokaren eragin ekonomikoaren inguruko ikerketa, zeuen enkarguz egindako ikerketa izan da, zerratik erabaki edo zerratik pentsatzen zuneten horrelako azterketa baten beharra zegoela? Bueno, 2015ean Deustuko Unibertsitatearen eskutik eta Siadeko bitarteko sala egin zen lehenengo azterketa bat, baina kasu horretan aztergaia balio kualitatiboa zen, kuantitatiboa barik. Eta halako zertzela batzuk bazituen ere, oraingoan beharrezko ikusten genduen, azokak intuizioz badakigu oi hartzun bat duela, intuizioz badakigu benetan saltzen dela, baina zelako dimentsioa du honek, ez? Eta uste dut garrantzitsua zela ere kultura arloak, dimentsio ekonomiko bat baduela, pisu ekonomiko bat baduela, eta hori azaltzea garrantzitsua zela, ezta? Eta horregaitik ekin genion aurten, pasan urtean egin genduen inkesta hori, azoka egunetan egin genduen, eta horren emaitza oraingoan azaltzea tokatu zaigu. Eta, Eta pisu ekonomiko hori Arantza, ez da nola nahikoa, ia 6 milioi euro. Nola heltzen da kopuru horretara? Alde batetik, galdetegi horretan 710 pertsonai galdetu zitzaien, hainbat datu, ez? Jakin alde batetik azokara datorren pertsonaren soslaia edo perfila zelakoa den, ze eratako bisitaria dugun, eurek zer bilatzen etortzen diren, zer motibatuta, eta gero zertan egiten duten gastua, ez da? Liburutan, diskatan, kalean, Durangaldeko jatetxe eta barretan egiten duten gastua zenbatekoa den. Orduan, hori alde batetik bertan egiten den gastua eta antolakuntzatik egiten dugun inbertsioa, erakusmaietakoek egiten duten inbertsioa hori kontutan izan da, 1,5 milioi fakturazioa dagoela ematen du, eta horreri gehitu behar zaio, hori esan dizudana, guk egiten dugun inbertsioa, estanetakoek egiten dutena, eta gero zeharkako eta induzitua, ezta? Liburu bat egiteko behar den inbertsio hori, paperean, sortzaileak behar duena, banatzaileak eta barrez. Horrek guztiak, ia 6 milioiko eragina du, 5,8 milioikoak. Horrek guztiak eragiten duelako, ez da? Duelako nora ebaitere impactu ekonomiko bat. Aipatu duzu, bisitarien soslaia perfila ere, ikertu duela azterketa honek, zelakoak dira Durangora datozen bisitariak, eta zer da bilatzen dutena? Datozen bisitariak oso anitzak dira, egia esan. Baina gehientzuena, 47 okerrez banago, 26, 45 urte bitartekoak dira. Normalean emakumezkoa da gehientzuena, eta emakumezkoa da liburu gehien erosten duena eta irakurtzen duena ere. Eta gizonezkoak aldiz, diskak eta mapak eta era horretako produktuak erosten ditu. Lizentziatu edo ikasketa maila altukoak dira gehienak, eta Bizkaia eta Gipuzkoa dira nabarmen lurralde horietatik etortzen zaizkigu, eta hori da gutxi gora berako soslaia. Eta ikerketa honetatik irtetzen den beste ondorioetako bat da Arantza, erosketak ez direla mugatzen edo azokaren bitarteko erosketak ez direla azoka egunetara mugatzen, izan ere askoke olentzerotarako ere aprobetxatzen dute, ez da? Olentzeroari enkargua egiteko ere aprobetxatzen dute azoka. Bai, datu interesgarria. Ideiak hartzeko behintzat. Bai, datu interesgarria iruditu zaigu. Egiten den gastuen parte bat, median 59 euro gastatzen du azokara datorrenak liburu eta diskatan. Eta hemen gastatzen denaz gain, ikusi egiten du zer beste gauza nahi duen eta handik egun batzuetara edo aste batzuetara epe laburrean erosten ditu oraindik hemen ikusitako beste nobedade edo beste liburu batzuk. Eta horrek, datu interesgarria iruditu zaigu. Eragileak ere edo eragileen iritzi ere jaso duzu. Zer diote argitaletxeeko diskoetxe eta bestelakoek? Hemen azokan mugitzen diren sortzaile eta eragileek. Eragile desberdinak daude eta desberdinak diren aldetik, helburu eta valorazio desberdinak egiten dituzte, ez? Badira administrazioetako
eragileak, badira unibertsitateak, badira irabazi asmorik gaboko erakundeak, badira argitaletxeak, disketxeak, autoekoizleak, beraz, anitza da ere erakusmainetan dagoen hori. Eta irakurketa orokorra da, oso ondo baloratzen dela Durangoko azoka, alde batetik saldu egiten delako, eta batzuentzako gainera nabarmen garrantzitsua da azokara etortzea. Euren urteko fakturazioaren 22% da azokan egiten dutena. Egun gutxi batzu direla konturen hartuta bada zerbait, Hori esaten zudan moduan, anitzak direnez, batzuk gutxiago izango dute, asko banatzaile edo argitaletxe handiak direnek agian asko saltzen dute, baina fakturazioan portzentaia txikiagoa da, baina beste batzuentzako handiagoa da, ezta? Eta alde horretatik balorazio oso ona egiten da, salmenten aldetik eta ez hori bakarrik ikusgarritasunean ere bai. Badira batzuk, agian salmenta ez dutenak bilatzen, baina bai, euren proiektua ezagutzen eman, edo, ez? Eta alde horretatik, azokak duen oihartzunaz nabarmen adirazi digute, hori eurentzako garrantzitsua dela. Eta Arantza, kokaindako ikerketa lan honetatik irten dien emaitzan inguruan, ze irakurketa egiten duzuek ere Dega Kultur Elkartetik? Alde batetik oso balorazio positiboa jaso duela Durangoko azokak, bai partaideen aldetik erakusma egiten dauden eraginen aldetik, eta baita bertaratzen den jendearen aldetik. Hori alde batetik. Bestetik garraio publikoak behar duela hobekuntza bat, azokara etortzeko garraio publikoa hobetu behar dugula. Bestetik, daukan oihartzun hori garrantzitsua dela eta hala adierazi digute denak. Eta, azokak moldatu beharko duela kultur kontsumoaren eraldaketei, ez? Eta horrei ere erantzuna eman behar zaiola. Arantza, bukatzeko badakiguna da, datorren urtera begira, noiz izango den azoka, ez da? Aurten 4 egun izan ditu, datorren urtean 5 egunera itzuliko da azoka. Bai, 5 bueltatuko gara, 4tik 8ra, 2020ko azoka berezia izango da, 2020an 55. edizioa. Beraz, egongo da orduan zer ospatu, eta ordura arte egin beharko duzu lan. Arantza Atutxa, eskerrik asko, benetan gaur gurekin izategatik. Hartu atxeden, 4 egun intentsoen ostean, baizuk eta baita lantalde guztiak ere, eta izango dugu, datozen hilabeteotan honen guztiaren berri. Arantza, eskerrik asko eta horrengor arte. Zeueri. Euskal Herriak eta Eskoziak, euskarak eta gaelikoak biek egin zuten bat, atzo areto nagusian, Uxu Alberdi, bertsolari eta idazleak, eta Rachel Newton arpa jotzaiak eskaini zuten Throwing Voices izeneko ikuskizunari, esker esandakoa bi lurralde bi hizkuntza bat eginda, eta guk, ikuskizunaren aurretik, biekin, bai Rachel Newtonekin eta baita Uxu Alberdirekin egoteko aukera izan genuen. Throwing Voices proiektu ontarako parte hartzeko aukera do Edinburgoko liburu azokaren bitartez iritsi zitzaidan neri. Azaldu zidaten nola zeukaten asmoa Irunakako 5 talde osatzeko, beti Eskoziako musikari bat, eta idazle bat, eta atzerriko beste idazle bat elkartuta. Neri Rachel Newton arpistarekin eta Kira McClaverty poetarekin batera parte hartzea egokitu zitzaidan. Kira McClavertyri eta bioi eskatu ziguten bakoitzak geure nortasunarekin, identitatearekin, lurrarekin harremantzen genituen 3 objektu aukeratzeko eta objektu bakoitzari testu bat idazteko eta dialogo modura planteatzeko. Orduan nik aukeratu nuen lehenengo objektua, testu bat idatzi, biak Kirari bidali, berak horri erantzunez beste objektu bat eta beste testu bat egin, eta horrela 6 objektu eta 6 testutara iritsi arte. Hemen, askotan esan dut ez dago herri bat, hau da herri baten kontra altxatu eta zabaldutako hiria. Gure gaztero guztiak eraitsi zituzten. Gure herria pobrea da, ez dauka pirata koskorpare bat, langile sofritu batzuk. Hau da gure herria, gizon egiten gaituena. Nazio andre bat gara. Guri planteatzen ziguten gure herriari buruz, gure nortasun eta identitateari buruz pentsatzeko. Baina adibidez Kira McClavertyk ingelesez idazten du eta ingelesez hitz egiten du.
bera Belfasten jaioa da, ume zela Eskoziako irla batera aldatu zen familiarekin, eta berak beti inglesez idazten du, eta ez du gaelikoz hitz egiten, eta bere kasuan etzekien euskera existitzen zenik ere, eta hori izan da trukeko prozesu horretan, lantzen joan geran zerbait, zeberak lehenengo e-maila niri espainolez idatzi zidan. Eta orduan nik esan, espainola ez da nire hizkuntza euskera da, eta segituan harrapatu zuen, eta ordutik aurrera idazten zizkidan erdi inglesez, erdi euskeraz, itzultzaile baten bitartez. Rachelek gaelikoz hitz egiten eta kantatzen du, eta gaurko emanaldian 3 abesti egingo ditu, bat inglesez, beste bat Eskoziako gaelikoz, eta beste bat euskaraz. Mae gymadolwg fi an sy'n prosiect sio. Fa mi ysmynnych chi gro still yma fi y gwybr le dynia ha ydianw rydyn edrych iawn so chanel dirach ciol ach ha ydianw maybe poetry agos theatr agos rydyn marsin. Agos fa cydioch fa gwrma cwtramach o fi gwybr awn y Gaelig agos awn y Basg agos na canon sonritje a haiad agos fa sy'n gyma cwtramach o. So fa mi gyma tolytje fi y gwybr le yswi agos le Cira cydioch. Charo doi sonritje awn fa ffeimach y fi y gwybr awn. So fa mi girach, fa mi ysmynnych chi cymryd ha mi dol y gwybr y sio agos y gen yn ciol sio. So fa mi girach y torst, girach leine fo gach sgil. So girach ma'r leine ma'r hwlacal y poemig y siwi y hwlacal ha mi iolach a chanel cilach am gyfer mi iolach agos fa mi girach y torst yn lein sin agos nwr sy'n siwrsio girach y clwych ciol girach siwrsio improvise ciol o fa awn agos nwr sy'n fa rydych yn dirach ys siwrsio tîn ymach o sin. So charo mi y torst yn poem gwylir agos dirach yn lein o sin agos fa sy'n y gwybr gymaf yn ysmynnych chi. Azteko, nire herriaz eta nire identidadeaz pentsatzeko aukera bat, barrutik eta kanpotik. Ze gauza bat da, zuk eta zuretarrentzat edo ez, euskaldunentzat, idazte Euskal Herritik, eta hori izan konplikazioetako bat, ze hasieratik esan ziguten bazegoela aukera gero Euskal Herrian errepikatzeko Edinburgon egingo genuen emanaldi hura. Eta niretzat etzen gauza bera Euskal Herriaz hitz egitea Edinburgotarrei edo Euskal Herriaz hitz egitea euskaldunei. Eta hasieran pentsatu nuen, esan nuen, ni Edinburgora noa, handik eskatu didate, eta horrela sortuko dut. Eta aldi berean, beste bi kiderekin batera aritzea, ez direnak zure herrikoak, eta kanpotik nola ikusten zaituzten, zuk nola sentitzen duzun zure burua, zuk nola ikusten dituzu nahiek, elkarrekiko aurre iritziak, eta gero elkarrekin lan egitea luze, ze Edinburgon izan ginenean, egonaldia etzen luzea izan, 3 egunekoa izan zen, baina 2 egunetan egunero 6 ordu ensaiatu genuen, eta orduan elkar ezagutzeko aukera polita izan zen. Kabian digitalaren plazan emango ditugu datozen minutuak izan ere gaur goizean bertan Burutek izenarekin Euskaldunon burujabetza teknologikoa lantzeko jardunaldi irekia egin dute eta bertan besteak beste hezkuntzan ere librezale ekimena aurkeztu dute. Hezkuntza librezale guraso ikasle, irakasle talde bat gara, teknologia, hezkuntzara zelan heltzen ari dan, arduratuta gaudenok. Guretzak libre, subirunatasun
kontzeptuatik hartzen dugu. Nun, aberastasuna, boterea eta ezagutza partekatuta dagoen eskenatoki bat irudikatu nahi dugun Euskal Herrian. Ikusten dugu zelan momentu honetan, zenbait enpresa, batez be estatu batuetakoak, GAFAM akronimoekin ezagututakoak, Google, Amazon, Facebook, Apple eta Macintosh, ari diren kontzentratzen boterea handia. Petrolerak edo farmazeutika baino diru gehiago dute. Eta zelan lortzen dute hori? Gu gara lehen gaia, gure jokaerak, gure arteko erlazioak da euren lehen gaia. Hori bihurtzen dute bide, merkatuak sortzeko. Eta non daude lehen gaiazko? Hezkuntza sisteman. Aurrak, gure ikasleak, emoten diete informazio asko eta eurak izan dira etorkizuneko kontsumitzaileak. Horregatik dekote hain interes handia hezkuntzan egoteko. Gure ardura guraso, ikasle eta irakasle bezala eta jente ezberdinen artean da zelan alternatibak sortu hainbeste botere izan ez dezaten. Eta pentsatzen dugu alternatiba horiek behar bada software librea eta infrastruktura propioak izateatik pasatuko direla. Osea, ez da teknologiari ez esatea, ez da digitalizazioaren onurak eragoztea, baizik eta bertako sistemak edo sistema libretara biltzea zeintzuk gure eskuetan egon daitezke. Eta ez dugu delegatzen. Hemen erosotasunaren kontzeptua beti dago jokuan, zer da, hain ondo egiten dute, erosoak bihurtzen garela, eta baina bitartean gure jokaerak bideratzeko gaitasuna dukote. Jokara agregatuak, eta hori zenbait arrisku deko. Adibidez, esperimentu ezberdinak egon dira, software librearen inguruan, adibidez, Nextcloud-ekin egin daiteke olako espazio bat, odeian, zure zerbitzari propioan, odei bat, bertako odeia, nun idazteko dokumentuak, editatzeko dokumentuak dituzun LibreOfficeko suitarekin, adibidez marrasteko Inkscape, eta badaude alternatibak garatu behar dira gehiago, oraindik ez dakigula dena, baina badaude txoko asko nahiko armatutak behar bada erabiltzen hasi behar gara. Eta kabian jarraituko dugu han izan direlako azken hilabeteotan horrenbesteko arrakasta lortu duen egunan behin jokoaren sortzaileak ere. 10 galdera, denboraren menpe, egunean behin jokatu daiteke, eta adikzio ere sortzen duela badakigu, horixe da egunean behin. Gaurko partida jokatuta? Bai, goizia jokatu dut. Bueno, eta 10-etik zenbat? Ez dakit, egia esan da. Nik batzutan jokatzen dut, hola jokatzeagatik, eta batzutan pixka fijatzen beste gauza batzutan, eta denbora joaten zait, baina egia esan da ez dakit gaur, ez dakit erantzuten. 6 urte bete berri ditut. Egunean behin da guretzat aitzakia bat jendeari, bestela igual iriste etzaizkion input batzuk iristeko. Lehengoan batek komentatzen zidan, uste dut Euskal Herriko mapa egunean behin bakarrik ikusten dudala. Bueno, da detalle tonto bat, baina hori bezala, eta era handiegian hitz egin gabe, baina pixkat helburua bada hori, Euskal Kultura eta Euskal Herriko eskaparate bixi arin bat izateko, eta helburua da gero eskaparate horretik tira, bakoitza nahi duen punturaino iristea. Hori da benetan egunean behinen asmoa, eta hortarako sartzen ditugu ez Euskara eta Euskal Kulturako gaiak bakarrik, beste gai mordo bat sartzen saiatzen gara, eta bizkat modu ludiko hori pizten duten galdera trampati xamarrak ere bai batzuta, baina hori dana da bizkat aitzakia jokoak berak zentzua eduki dezan. Bigarrena bukatuko dugu Gabonetan, Gabon eguna eta nahi dugu jokoa bizirik iraun, bizkat ikusteko, Gabonetan familia giroan eta ber zerbait zer ematen duen, baina gero hartuko du etenalditxo bat eta 3. denboraldia prestatuko dugu urtarril bukaeran edo hasteko.
segurazki beste berrikuntza batzukin, beste erronka batzukin, edo beste gauzatxo batzukin, aplikazioen mundua hola da, eta jendeak etengabe eskatzen ditu gauza berriak, eta gure helburua momentuz hori izango da. Ikusiko nola pasatzen dugun. Finala deitu dugu. Bai, evento fisiko bat izango da. Nahi genduen, udaran hasi ginenean bigarren demoraldia prestatzen, geure buruari jarri genion erronka. Kapaz izan behar dugu jokoa aitzaki hartuta evento fisiko batzuk egiteko. Geure helburu bezala, horrek teknologia aldatzea eskatzen du, beste erabateko garapena egitea eskatzen du, eta hori bazan guretzat erronka teknologiko bat eta bazan guretzat helburu bat. Jokoaren dinamikatik haratago zijoan helburu bat. Eta orduan jarri genduen finalaren aitzakia hori geure burua ere behartzeko, hori egitera iritsiko ginela. Eta hori da, helburua izango da ordubeteko saio bat, fizikoki elkartuko gara 150 bat lagun, eta denok batera egingo dugu jokoaren variante bat, ez da asko aldatuko, baina jokoaren variante bat, ordubeteko saio hori in situ bertan egiteko aitzakia emango diguna. Euskal Herrian zehar bidaia egingo dugu, segidan Euskal Herrian zehar bidaia baina gauden lekutik mugitu gabe. Eta nola den hori posible? Gaur irudienean eman duten Lur eta Amets izeneko filmari esker. Bi nerabe, bi gaztetxo nerabe baino, edo aurren nerabeak dira, Lur eta Amets, eta gero Andere, Amona, eta Katu bat. Katu da personaje magiko bat, hizketan ere badakiena, segun eta nork entzuten dion. Lur eta Amets. Orduan hor baude oinarrian ipuin batzuk, Uxue Alberdik idatzi ditun batzuk, bat Unai Elorriagak, guk gehitu dizkiogu beste bi garai diferente, eta, ziren ipuin independienteak, eta indeguna izan da guzti hori lotu josi, asteburu batean, Amonaren etxean, Amamaren etxean pasatzen duten asteburu magiko bat. Eta asteburu horretan gertatzen da bidai hau. Historiako garai diferentetan zehar, bi pertsonai horiek bizitzen dituzten abenturak, ez? Eta horrela kontatzen ditugu, Euskal Herriko garai diferentetako historia, giroak, gertatutakoak, pixka bat. Jolasaren bidetik dago kontatuta, agian, garai bakoitzean, igual ez erdigunean, baizik eta inguruko hainbat espazio eta denboratan gertatzen diren historiak, ez? Marrazkilariak, musikariak, musika teknikoak, itzultzaileak, 60 bat pertsonek hartu dute parte proiektuan. Lehenik eta behin gidoi literario egiten da, gidoi literario hori azten geha irudikatzen, ez? Marrazki oso simple batzuekin, storyboard deitzen diogun prozesua da, eta era berean baita ere azten geha personaia diseinatzen. Personaia diseinatzen, bai eszenatokiak ere bai, dekoratuak eta bar, eta gauza guztiak batera juten dira. Ekoizpena seguruna asko pentsatu esango dute edo nik uste dela film baten prozesurik itxusiena. Zenik kontrolatzen dut, ingurua, gure proiektuan parte hartzen duen jende horren lana kudeatzen dut, kalitatez, denboraz eta diruz ondo dagoela. Eta gero baita finantziazio bilaketan aritzen naiz. Kasu honetan, proiektu honetan lan hori ez nik bakarrik egin, ikasleen elkarteak, Atxiporreta eta elkarreko kideek ere parte hartu dute, baina hitz gutxitan esan da hori da nire lana, ez? Da pixka bat dena kontrolatuta izatea eta denborak ondo neurtzea eta dirua batez ere. Instituzioek eta interesa agertu dute orokorrean, eta egia da kompetentzia itzela dela, baina guk konparatu behar gara gure neurriko ekoiztetxeekin, ez? Eta, nik orain Durangon egon da gero ikusi detena da, harrera polita izaten ari dela produktuak, eta ikusten dut aurrek ere ezagutzen dituztela personajeak, ez? Eta, ikusiko da gero aber zinematan nola funtzionatzen duen, baina, Guk eskaintzen duguna da zerbait gurea, zerbait propioa, eta, espero dezagun bideo horretatik jendeen gantzatzea. Banekien latza izanen zuela honek akabantza. Otsailaren 7tik aurrera zinema aretoetan.
Aurten Bartolome Ertzila musika eskola batu zaio Durangoko azokaren ekosistemari eta bertan hartu du lekua esaterako Gogoetaren plaza ostiralen eta atzo izan ziren, Gogoetaren plazako saioak eta bertan askotariko gaiak landu dituzte. Atzo esaterako euskaldundutako Euskal Herritar berriak ibili ziren solasean. Bueno, duela 20 urte ona bizitzeko. Nik 2015 heldu nintzen Euskal Herrira. Euskaltegin hasieran eta gero kalean. Ja duela 17 urte erabiltzen dut euskera, baina azken agian 10 urte kalean jendeekin eta nire bizitzan, eguneko bizitzan. Nire kabuz ikasi nuen bakarka metodoarekin lehenengo tomotik bosteko tomora. Lehenengo urtean egon nintzen epan DBH ateratzen eta han hasi nintzen euskera ikasten. 2 ordu astero ikasgai bat izan zen. Eta gero 2 urte baru egon nintzen euskaltegian B bat ateratzeko. Gauz asko arlo batzutara sarrera eman zuen, leku batzutan iritsi emateko aukera eman zuen, gero nire lagunakekin, jendeekin harremana sortzeko eta ezagutzeko euskal kultura, politika eta dana aldetik, gauz askotan hori lagundu dit euskerak. Euskal komunitatean bizitzeko eta jende asko osatzen dugu euskal komunitatea, bai kanpoko jatorrizko jendea eta garrantzitsua da euskeraz elkar bizitzea hemen Euskal Herrian. Lagun asko egin dut euskerarekin eta gauza asko ere lortu nituen hemen euskerarekin, benetan. Gaur ere milaka eta milaka izan dira Durangoko azokako gune ezberdinetan batu diren bisitariak eta guk beste behin ere galdera bat luzatu diegu. Zer izan da zuretzat azoka? Etzako da Euskal Herriko artistentzako, naiz literatura edo musikariak edo eta bestelako artistak, leku bat haien lanak argitaratzeko, jendea gehiago ezagutzeko, baita kontzertuetaz disfrutatzeko eta jendia ongi pasatzeko, ez? Elkargune bat nuen alduzun ikusi Euskal Herriko autore diferentia eta gaina ondo pasau lagunekin. Gauza asko zautu. Oso ongi daola, ez? Azkenean kultura bultzatzeko beharrezkoa dan gauza bat, ez? Igual urtean behin baino gehiagotan egon beharko zala, agian, ez dakit. Baina beharrezkoa, usten dut, beharrezkoa dela eta... Kulturakin o sortzaileekin harreman zuzen hori dendera normaletan ez da kasuna, edo? Ondo da gaula, eta momentu honetan lasaia, ondo ikusteko gauzak. Momentu ona, dena erosteko, dena erosterako. Hemen dau gauza guztiak, bai liburuak, bai musika. Lanen egon geha hemen txapaldizkarie deskargatzen saiatzen, ni, bastante nekagarria izan da, ze azken finean egun goza onda eta asteburue, baino jende berri ezagutzen eta animauta eta hurrengo urteako prestatzen. Lana eta alde batetik lana eta beste aldetik deskobritzea ere zer egiten den euskeraz goi pagaldetik gatoz eta guretzat interesgarria da ikustea holako bilduma. Euskat orokorki zer den produkzioa eta hori da, deskobritze hori. Oso ona. Ni berritxarrak ikustera etorri naiz, eta ondo, oseak. Nik liburuen solasaldi eduki dut, ahotsenean, gero pixka sinatzen egon du naiz, eta orain azokan buelta bat ematen, aber zer osten duten. Modu bat, eundakazele saltzeko eta dirurunagoak bihurtzeko. Oso ondo, eskerrik asko. Berez, besteak bezala biznesa egiteko, orduan guri kultura eta lako gauzak ez zaizkigu inporta, baina gure zedeak saldu nahi genituen eta hemen gaude besteak bezala.
beraiek ez dute esaten, baina guk bai esategu eta harro gainera, ez aldala. Bai. Gu diruagatik gaude hemen, berri txarrak, zutagar eta horiek denak bezala. Eta hori bezala. Hori da, eta Zazkel eta talde horiek bezala. Momentu goxo bat, ez dakit. Interesgarria. Euskal produktua zein dauden oain berriek eta pixka aldia jartzeko. Urtita etorri gana eta liburu eosteko eta urtero egiten duen buelta bat. Que aldez ikusi liburu asko igual ez duzu ikusi beste toki batzuetan. Eta hori esperientzia on bat da, nire ustez. Gero musikariak daulan ikusteko ukitzezu oportunitatea egoteko beraik ikas da argazkiak da baterateko da berbaiteko beraik ikas da holan, da oso ondo asko guzti da jago. Bueno, beti etorten al, baina ondo da, bai. Por lo menos gazteuen dut. Azken urtetan bezala autoekoizleek aurten ere izan dute euren lekua Durangoko azokan eta urtero bezala asko eta askotarikoak izan dira bertan aurkeztu dituzten liburu, disko eta bestelakoak. Ezagutu ditzagun horietako batzuk. Hitzaldi bat ematen dut, ekologista naiz baina izenburu berrearekin, eta hitzaldia liburu bihurtu dut. Haste naiz pixkat nire kontraesanetatik eta nire kontraesanak elkar banatuz. Ekologista bai agian ideologiaz, nire kontsumoari erreparatu ezkeo, ekologiaren kontra nagoela esan daitekeelako, esan zitekeelako lehenago, ez? Orduan nire kontraesan horietatik abiatu eta iruditzen zait jendearen gehiengoa, 180 agian nire inguruan, egoera berean dagoela gehiago gutxiago. Zer egiten dut hitzaldian eta liburuan, helburu nagusia da, amaieran konpromiso idatzi bat hartzea zure eguneroko kontsumoan aldaketak emateko. Eta bidean, proposamen batzuk egite dizkizut ze aldaketa eman ditzakezun, QR kodekan bideo batzuk klikatu eta ikusten duzu, adibidez uraren egoera mundu mailan kontsumoaz urre reserben egoera zein dan, eta gero zer egin dezakezun zuk, zure egunerokotasunean, zure etxean. Hauxe da. Familian indogu, bi liburuak itzen urte iraundozku eta denbora biharri izan da. Oso interesgarri za esperientzia, gainera bebai asko ikasi dugu eta ontsa gabiz saltzen eta hori bebai esperientzia moduan politxa da. Jendeakin hartu harremana eta. Eta elkarrikin itxia zerbait eta adibidez gure leman ere aitak ezaten damen moduan bakarrik azkarrago baina batera urrunago. Garren liburu honetan da mutil bat eroia borrokatzen dabela, da saldun bat eta deskubritu izen dabela bere iraganari buruz ez. Eta da saldun bat borrokatzen dabela erentzugeen eta sorginen aurka. Eta gero ja, bosgarrenian da neska bat, dala itzen dabela borroka piraten eta sorginen aurka. Hemen daukagu euskeraz eta buelta eman da ingelesez. Ekoizpe itzulera horretan lagundu dozku gure lehengusuak. Azalderako ipuina badira ahozko tradiziotik eta gaur egungo literaturatik jasotako errimak, ipuin txikixak, abestisak, altzo jolasak, esku jolasak, literaturaekin zer ikusia daukana eta hizkuntzarekin jolasteko eta pentsaute eduki dugu 5-0 amentxe dago. Bixen artean egin dugu bai. Peru eta Kikun artean bai eta Tomas lantalde polite bai. Etxe giroan audioliteratura ekoiztetxearekin eta gero egoak literatura eta irakurtzaletasuna egiten dugu, elkartu gara talde txobi eta gehien baia tailerretan badabiltzelakoia liburutegietan eta ezagutzen dute ere batetik zein bestetik eta egarri badirelako bai, audioen egarri xabe badagoelako literatura jasotzeko. Harri juten za ere jakinda erosi egiten dute entzun gabe, entzungo balute ziur nau erosiko zutela. Ze dago eginda oso modu gozoan eta oso modu freskuan.
Idazleek gehiago edo gutxiago, baina denborai behar izaten dute gerora hainbeste gozatzen ditugun liburuak eta ipuinak idazteko eta guk ausart erronka bat jarri diogu geure buruari. Gai izango algara egun bakar batean ipuin bat sortzeko. Bi lagun heltzen dira Durangoko azokara. Azoka liburu eta diskaz beteta dago bat-batean. Ateak itxi egiten dira eta barruan gelditzen dira bi lagunak. Ume kuadrilla bat egoan barruan, ezta? Bertan dauzen liburuak eta ikusmiran, ezta? Begitzen, eta egoan tartean mutiko koskor bat, eta hartu ban monstruen inguruko liburu bat, eta halako batean monstruak urteban liburutik poliki urteban halako laino moduko bat, bai? Jende guztiak gelditu zen lainoari begira, eta halako batean monstru bat agertu zen bertan, Sagu Ganbara barruan. Zer gertatuko ote zen gero? Eta Sagu Ganbarara joan zenean eta bigarren monstrua agertu zenean, ez dakigu ze pasatu den Odeiarekin. Eta hortarako dugu hemen Pello Zabala. Arratsaldeon, Pello Zabala. Arratsaldeon. Lainoa nola dator? Nahiko ilun dator, ez? Eta bai, ez dut uste ostarteak egongo direnik. Eta baita ere hemen dugu zuzenean 3. monstrua. Haupa, arratsaldeon. Haupa, arratsaldeon. Ze monstrokeria egiteko asmo edo? Ez dakit, ondino pentsetan nabil. Ez dakit, zuk esan, ze okurtu. Pentsatzearena ez da ona, orduan oso improvisatuko dugu ze pasatzen den. Bajatzen die berriro liburuen sailera, eta topatzen dabe liburu bat, magia liburu bat, eta bati guztutaiakola magia asko, topetan dau truko bat monstruak desagertzeko, eta egiten da magia trukoa eta monstruak desagertu egiten die. Eta ateak berriro zabaltzen die eta lainoa juniten du eta ez da. Aizue, batek daki, baina kaso, datorren urtean, entzun berri duzuen ipuina izango da Durangoko azokako salduena hori, baina datorren urtean jakingo dugu izan ere, Durangoko azokaren 54. edizioa heldu da amaierara, eta baita gure saioa ere. Eta guri, eskerrak ematea besterik ez zaigu geratzen. Eskerrak ematea, gure mikrofonoak hurbiltzen ikusi, eta erantzuteko prest agertu diren, sortzaile, eragile, partartzaile eta bisitari guztiei. Datorren urtean, elkar ikusiko dugulakoan, agur bero bat, eta gogoratu euskal kulturan sormena urte guztian zehar dagoela borborrean. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukatu rumaka, banoa gaurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian berandu noa, Pello ze hostia aldiru azkena, venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, aztuko ez dugun